Laban honek konkiseko matxete nantza du, Bai? Bat ere mozten. Ez, A ber, nalde pixka punta zehatzia. Eskuarekin pixka bat kentzeta. Honeaino kendu berdiot. Bai, danak kendu jo, goiti beraino. Honi... A ber, pixkat hobetu duan. A ber, pixkat. Hola, bai, ja profesionala da. Bueno, Manu... Gurekin etorri beharko zea konkisea gauza konpontzea. Jungo nitu, baina horri ni janari janak, janari gabe... Gutxienekoa da hori, benetan. Zea, klima, hor, zea, kampamentu pobren zaudenean kanpoan loiten... Gaur egun... Gio bakoitzak bestia izeak, fletxa sartzea... Gaur egun bizitzen den gauzarik gogorrena, moskitoak dira, naiz eta gezurra dirudien guretzako. Hala, azkenengo 2 urte hauetan zenbat moskito, ze kristo. Eta aurten, oraindik eta txarragoa izan da, ze euri ikaragarri pila egin du, zemate eta euri gehiago, moskito gehiago, eta normalean, egote ziren edo mota batekoak, edo besteak, gauean, edo egunez. Zintzian okerrauak. Bentsat gehiago sufritzen dituzu gauekoak. Deskantzatzen alegintzen ari zarelako, eta ez dizute pakean uzten. Baina hori da askogatik gaur egun dagoen gauzarik... Ez que ze exageratu egola itegoela bizkarra altzata dana esan bategoela, barizela baino okerro. Bai, eta okerrena ezin duzula deskantzatu, ezin duzu deskonektatu. Minutu bat ezin zara egon, esnatua baldin bazaude, igurtzik gabe. Eta gaina, erropa asko jartzen bazu, ez da honezetasunakin, barruan izer dira, moskitu barruan sartzen dira, ez da? Benetan, ikarak. Telebistan ikusten dena, baina askoz gogorragoa da. Bai, nik guzti esaten dira. Bueno, eta irekasuan, aurten ebai. Oraindik eta gogorragoa. Zaieskila, egin, zemu dazkak, zemu... Bueno, mundialaki, froga askotazko jartzen dizkiet, eta hor jarraitzen dute oraindik ere bizirik. Hori bai. Baina, ez, aurten ere... Kristo bat izan zuan, ez da? Iretzako gogorra pasauan, inoiz ezinen ikusi hain triste hor, okia bueltatzeko eta... A ber, ni kirol desentetan egitako naiz eta... Abandonatzia deko gerrena, Bai. Naiz eta gero etxetik ikusita ez zugu, ose librada. Baina, keba. Baina momentuan, Oso gaizki pasan hon. Bai, Ikaragarri gaizki. Orain ere gogoratuta triste jartzen naiz eta... Bai. Baina, bueno, ja aurtengoakin esan dek gehiago zaizela jungo, aurren urtean esaten bai berriro jungo itzan. A ber, nik argi nun, enuela inolako joateko asmorik, baina, bueno, haizu azkenean produktorarekin hitzegin, eta gauza bat proposatu, bestea bat eta beste, eta aurrea. Eta azkenean... Etzekiu ez esaten, gogoa duzune, gogoa eta benetan barruan erronka hori daukazunean, bai, ez dakit ez esaten, gauza dira bezala. Eta bertan, zeintzuk iteituk probazarienak, zein dia, nik adibidez, nik ikustea izueten nian, danak lotuta, arrastaka, hori iruitze zaitek, ez dakit, nolaek sartzea izenian gela batian da klaustrofobia bezala eman berdikolako momentu batzutan. Neurri batean bai, ezin duzulako mugitu eta gainera zailtasuna jartzen dizkizute bidean. Gainera batzutan nire lagun zuzendariak kabroi samarrak izan dira. Bai, gogoan dut, esaterako hori antolatu zuten lehen da biziko urtea 3 urte dela izan zen. Engrilletados izena. Engrilletados. Bai, eta kasualidadez, ni kapitan nitzala, eta ni nitzan pasabeharreko lehen da bizikoa eta ekipoa eraman behar zuena. Bueno, venga, aurrea. Naiz eta kontrakoa dirudien, ni nahiko malgua naiz, eta ondo blazen naiz, eta... Baina jarri zituzten hor oztopo batzuk. Eta oztopo horietako bat zera zan, egur bat, azpikaldean, zezango dizut, metro erdiko altura zuela. Eta hor azpitik pasea behar ginean, bata bestearen atzetik lotuta. Eta nik ikusita esan nien taldeko, bai, lasai, ez dago problem, pasako naiz. Ara non, bueltatzen garenean, ondarra bota zuten, eta metro erdikoa zena, 40 edo 35 geratu. Eta bernondik pasatzen duzun zorbaldau? Ze, gainera, alboska pasa behar zinean. Eta ja ezin da zulu, hain eskua lotuta zaude, ezin da zulu. Eskuak eta hankak, habilidadea erakutsi behar. Pasa genuen eta baita irabaziet,
adibidez, hor gertatzen dian gauza horiek, zuk esaten desuna, guain moitu indue, guain ez dakiz indue, hor beti ibiltzen dira, aurten ebai, zenbat kexa, galtzen duen danak kexak ibiltzen dira. Normala da, pentsatu galtzeak zer dakarren. Baina beti esate bat trikimaina, hau moitu indiguzu, hau nahi eta indezu, hau ez dakize. Dejatu egin behartzea, hori historiak bezala, eske gaur kisto nahitzea zegoen, eta horregatik ez dugu lortu ezerre. Eta arrantzaleak gauza bera, eta arraunlariak. Eske fallo hau izan dugu, neurrietan, ez diogu ondo heldu. Nola bai zure burua... Bai, justifikatzen alegintzen gara guztio. Aurten adibidez, eneko, seguru zuri zerbait gaizki ateratzen bazaizu, beste gauze kondimendoen errua izango dela. Arazo, guain ulertu jat. Eta esan behar niana, eneko adibidez, zenbat kejatzen dek eneko... Eneko banjoren beke. Bai, ze galtza, ze txarra egaltzen, etzekik beti kiston eskusa bilatzixik, ez da? Danak gara txarra galtzen dugunean, gertatzen den azkenean ez duela ezertarako balio, eta hori ere ikasten joaten zara. Baina galdu gauza bat izaten da, baina zuk ulertzez duzunean galtzea, oraindik eta... Okerrago izatek, bi arazo dazkak, bi arazo, ez da? Asko sokerragoa. Gertatzen dena, hor konturatu berzak, taldeari egiten diozun kaltea. Eta horrekin pentsatu behar duzu. Nik esperientzi hori izan dut, 8 alditan izan naiz, kapitan bezala, eta behin lehiakide bezala. Eta, lasaitasun handiarekin heldu nion. Lehiakide izateari, ze kapitain bezala guztia izan behar duzu kontuan. Bai, zuk nahi duzuna, taldeak behar duena... Bai, zaiki igualte kapitaina iz, egun batez jategatik etzeka inbestea jola, baina, ostra, taldekidiak laula eta dazka... Eta bat, kanporatua izango da. Karo. Eta hori da, handagoen gauzarik larriena, gezurra badirudi ere. Ja, hori, adibidez, zeletak esatezu, ni igualtzai pobrea jun, baina ez bakea botaber batak erra eman zion jantzik histori horrekin batabestia. Badakizu, Julianek zauri bat aurkitzen duenean, ez du barkatzen. Da, somorro beltza bezala, arrautza jartzea, zaurian gainean. Ni alata guztiz ere, ezin eskexatu, Julianekin... Ni Juliane, eztabaida larriak ditut. Bere lana ondo iteik. Bai. Jende asko kejatzen den, baina... Nik ezakit ondo egiten dudan, baina behintzat lanerazi egiten diot. Ondo ziok hori. Eta, bueno, etakotan, noiz bait, azarretu aiz hainbeste esatekena, ni honeak gehiago nauketorriko, mikauen la mar. Ia urtero. Ateratzen aizenean, bai. Bueno, lehen, eta ia gauero, pentsatzen hasi, eta esaten dut, ze demontre egiten dut nik hemen berriro. Zene deitu zian nahi honea etortzen. Bai. Ia gauero. Eta nola gaitu gorren? Baina lehiakorrak garelako, eta beti pentsatzen duzu gauzak hobetu daitezkela, eta gero produktora ere atzean dago, eta alegintzen da bideo hori xamurtzen, Eta gero ikesaten dugu, hobetzekela, pentsatzekela, baina gero urtiak aurre asiestingen bezala, gizakiak ez gaituko, hobetzen gero, eta okertu ite gaituko lan batek. Bota honia organikoa nahi bat zubitatzen. Ni ez dut uste, batzutan bai, nire errua ere izan diteke. Baina normalean, nire erruagatik oso froga gutxi galdu dira. Ez da nahi dizut, ni gaizki egin dudalako zerbait. Beste gauza da, ni aidean eraman beharra izatea taldea. Beste taldean, Juanito eramatea, edo ni eramatea, berroko kiloko aldea dago. Arrapazak. Eta gero Juanito etorriko zaigu, esan, ez que nik burua ona dut, horregatik irabazi dugu. Bueno. Juanito imitatzen gaina oso ona ez, no? Ez dut uste, zailarik. Eta hemetik Juanik garrixago. Ia ez bihurri ja. Tipo jatorra da, eta oso relaziona dut berarekin. Naiz eta hangaudela, kristonak eta bi esaten diziogun elkarri. Ba, ez da. Hombre, hori hola izatek azkenian zeatikan. Nire bai, nire lagunaik nakor, ire laguna indekela, be aurrengo aldiz junuanian konkiziare bai, mari txalarrakin ez dena, ez dakizek ze. Baina geroan, gauza da ze ikustean telebistan, da geroan iten dezuen kidetasuna. Nik badakit telebistan ikusita, gorroto desente izaten didatela, baina eta oso arro sentitzen naiz horrekin. Iaz esaterako iritsi eta lehen arratzaldean bertan ustut izan zala, edo urrengo gunean, hasi zitzaizkidan kontu horrekin. Baina hik ez duk zer ikustekorik, telebistan ikusten dugunarekin eta genuen ideiarekin, ez da? Eta beti gauza bere eratzuten diet. Bueno, ito zutela inorrei esan, ze ni gaiztoa izategatik nagoen. Ona.